Eta umetan zer esango unanik, ire familia euskalduna, euskaldunutza, eston? Bai. Eta guk euskaraz etxinen duen, umetan beste gizak izan. Monja eskolara ziarte. Eta eskolara nora joen intzuna? Monjetara. Monjetara, nik ere oso nazikaz, Guri ez tozkuian gala sekule zera euskaraz etxinen. Bertako monja peperoa zen berrizkue. Eta horiekin ibilik intzazen. Ni goten izan erdi denbora pati zuen. Gaztea haute. Zer, izaten usta monjiek. Zuke berbasko itxozu eta dana zoratzazuz. Venga, hartu muñeki eta kanpora. Hartu muñeka bat eta kanpora egoten izan. Da zer egotza, ba? Isilizeko izanok egoten, Berrizko mercediaritan orduan, zenbat urte izan arte egon intzunan? 16 urte arte. 16 urte. Bai. Portugaletera beka bat asko nintzen, Marquesik emodako beka bataz, da ez joan aprobetxo. Hanbe, euskera zezuan eiken, eta gero esatu zela aldeana, da, begera eusak, bai, erderaz berretan ezazirin igerrituz, ez ditu nungui, bai. Da nire ez duten ardura aldeana ezati baina, han ez nintzen gustora urkitu, da,